Gaurko e, agerralde honen helburu nagusia izango litzateke, ba, e, publiko eitea e, nola martxan jartzen den gaur Foru Aldundiaren programa bat izena dona bizikidetza lantzen, bizikidetzaren elkarbizitzaren inguruan e, jorratzen dena eta lantzen dena. Guk Foru Aldundi bezala lehentasuna eman dugu arlo honi, bizikidetzaren arloari eta e, gure plan estrategikoan agertzen da hori lehentasun bezala, dibutagun nausiaren programan agertzen da, gure gesteo planean lehentasun bezala, zuzendaritza bat daukagu horretarako, eta lehentasun hori garbi gelditzen da, bai foru aldun dientzako, baina baita ere dibutagun nausiaren zako, beren Guk uste dugu, bizikidetza lantzeko gure lurraldean, ezin bestekoa da udalen implikazioa eta udalenekin foru aldundiak eduki barrako elkarlana. Eta nola lehentasunezkoa dan, bakuk programa hori martxan jartzen dugu, Eta horrekin egiten duguna da, udalei proposatu, aliantza bat, elkarlanerako aliantza bat, eta elkarrekin lantzeko bizikitzaren arlo hori e, gipuzkoan. Esan behar baita ere, lan hau ez dala zerotik abiatzen, e, gutxo gara bera, gipuzkoan amar bat urte dira udalak bizikiretza programak martxan dituztera eta lanean e, daudela arlo horretan, eta foru aldundiak laguntzen diela, beraz, ez gu ez gara zerotik abiatzen, sensibilitate politiko diferentetan eta diferentetako jendeak eta arduradunak egon gera lan honetan, eta guk gera katebegi bat gehiago. E? Eh? Beraz gu ez gara zerotik abiatzen. Gu genina egin nahi duguna da, gure eh, almen sumetik baita ere da indartu dinamika guzti horiek, eh? legealdio honetan. Que hoy presentamos el programa Biziki de Talantzen, que tiene sobre todo la intención de fomentar eh, la convivencia en el territorio de Gipuzkoa, desde la perspectiva de la colaboración entre la Diputación y los ayuntamientos del territorio, todos los ayuntamientos del territorio. Eh, largos años de enfrentamiento y de violencia han socavado en gran parte la, eh, la, la convivencia en nuestra sociedad y evidentemente nuestro pueblo necesita eh, una tarea organizada del conjunto de las instituciones y del conjunto de la sociedad precisamente para ir encauzando esa convivencia. Eh, es una prioridad de esta Diputación. La Diputación pondrá en marcha diferentes programas para el fomento de la convivencia en el territorio, pero pensamos que seguramente la iniciativa más importante es esta que presentamos hoy, el Biciqui de Zalantzen, que lo que hace es proponer una alianza al conjunto de los ayuntamientos del territorio de Guipúzcoa para que entre todos pongamos en marcha precisamente una colaboración en aras a lograr una mayor convivencia en el conjunto de la sociedad del territorio de Guipúzcoa. Luego, eh, al final es una alianza, la ponemos en marcha y somos muy conscientes de que no partimos de cero, de que eh, muchos ayuntamientos del territorio de Guipúzcoa llevan años, algunos unos diez años, eh, poniendo en marcha dinámicas y, y, plan, y planes incluso de, bueno, pues a, para fortalecer la convivencia en, en, en su propio municipio con la colaboración de la propia diputación.